Azpeiti euskaren arnasluni da ez, baina oraindik ere hizkuntza normalizatzeko prozesuen zeregin asko ditugu. Eta gure erronka nagusietako bat ez, lan mundu euskeratzi da. Uste duelako ez, zerbitzuk euskaraz eskaintzen dinien, kalitate hobiokuk dila, gertukuk dila, eta danak irabazten deula. Kostiente ega baita ere ez, hizkuntza kudeaketak enpresi eskatzen diola baita ere konpromiso bat hartzie, eta bere egunerokotasunin ere aldaketa garrantzitsu batzuk eman beharra izatie. Eta hortako eskaintzen dugu ez, udaletxetik elegune zerbitzu hau. Uste dugu lan mundun euskara txertatie estrategiko dela hizkuntza normalizatzeko. Baita ere ez, langilik eta bezeruek euskara harremandu ahal izateko. Euskara laneratzea da 21. mendean euskalgintza gobernatu beharko duen elefantea eta bideratu beharko duen erronka. Izan ere, 21. mendean Euskal Herriak euskararen historiako belaunaldirik euskaldunenak eta prestatuenak izango ditu. Elegunek 15 urteko ibilbidea dauka Azpeitiko enpresetan. Eta 15 urteko ibilbide hortan erakutsi du planifikazio zentro eraginkorra dela. 21. mendean bere herritarren gizarte egoeraren eraldaketan eta berrikuntza linguistikoan eragin nahi duten udalek behar beharrezkoak izango dituzte elegune bezalako tresnak. Eleguneren funtzio nagusia erosidea da enpresa eta erakundeetan euskara plana garatzea. Guk lehendabizi egiten duguna da diagnostiko bat, erakundeero enpresaren egoera soziolinguistikoa hasierako momentu hortan zein den jakiteko, eta horretarako diagnostiko egiteko datu bilketa bat egiten dugu, beti ere referentzia marko estandarrearen arabera. Orduan bi ardaz ditu, hizkuntza, lan hizkuntza eta zerbitzu hizkuntza eta lehen mailako sei elementu. Orduan pixkat horiek kontuan harturik, guk egiten duguna da momentuko argazki bat ateratzen dugu eta han jasotzen ditugu hainbat ezaugarri. Diagnostiko bat daukagunean txosten bat prestatzen dugu eta bertan lehen ezten ditugu hobetzeko dauden esparruak. Eta horretarako helburu estrategikoa finkatzen ditugu lehendabizi, begizkotzen ditugun helburu horiek lortzeko ekintzak antolatzen ditugu. Eta ekintza guzti horiek urtero kudeak eta plan baten jasotzen ditugu. Ekintza horiek aurrera eramateko hainbat baliabide ero jartzen ditugu enpresen eskura. Batetik dokumentuen itzulpen eta zuzenketa zerbitzu eskaintzen diegu, testuak pixkat estandarizatzeko eta bar, horrez gain trebakuntza saioak ere ematen ditugu, adibidez Euskaltzaindiko arauen errepasoa egiteko, edo baita lantokian bertan trebakuntza, langileen euskara maila hobetzeko prestakuntza saioak. Horrez gain, aplikazio informatikoak ere, bai sistema eragileak eta buleotikako programak euskaraz instalatzen ditugu. Bestalde, hizkuntza politika garatzen ditugu, iruditzen zaigu interesgarria dela arlo bakoitzean hizkuntza irizpideak finkatzea. Hizkuntza politikaz gain, harrera protokoloak ere egiten ditugu. Iruditzen zaigu interesgarria dela langile bat laneratzen denean lehendabizi enpresa ero erakundera, kontuan izan behar dituela hainbat alderdi. Batetik, enpresa bera zer den, prebentzio arloko neurri eta arauak ezagutu beharra ditu, baina baita hizkuntzaren ikuspegitik nola jokatu behar duen. Horregatik, harrera protokoloetan hizkuntza politika bera txertatzen dugu. Egiten ditugu adierazleen neurketak eta hor sartzen dira baita referentzia marko estandarrean lehen aipatu ditugun horiek aztertzen ditugu, ikusteko horreko hobekuntzarik izan duen ala ez, modu kuantitatiboan eta modu kualitatiboan, eta horrez gain, ahozko neurketak ere egiten ditugu, ezagutzeko ia langileen artean eta ze hizkuntza erabiltzen duten bere ohiko eginkizunetan. Hau danak koordinatzeko edo euskara batzordeak sortzen ditugula enpresetan, hori bai, gero beraiek enkargatzen dira euskara planaren inguruko informazioa eta gaineratiko langileen artean zabaltzeko. Azkenean, gure lana hori da, Azpeitiko enpresari laguntza ematea, euskararen normalizazioa lan munduan txertatzea, eta hor ditugu hainbat adibide, azkenengo urteetan bikainera aurkeztu dira, gurekin lanean dabiltzan enpresak, eta oso emaitza onak
atera dituzte, eta bueno, guretzako posgarria da eta motibagarria. Hasi ginen, kontatu jartzen, elegune zentro telikoekin. Lehen da bizi intzuten alako txik diagnostiko bat, eta diagnostiko horren arabera, sortu genuen Euskara Plana. Eta, bueno, hori martxan jarri, eta arekin lanean hasi ginen. Arekin lanean hasi ginen, izan zen helburua, ba, pixkat hemengo eguneroko hizkuntza euskara lantzia eta bere normalizazio batera eramatia. 2012an bertako zuzendaritza batzordeak onartu zuen hizkuntza politika martxan jartzea. Hizkuntza politika horrekin bere normalizazio euskara normalizazio hortan areago junginan eta bueno, azken finean egonkortzera aliatu ginen. Lortu dugu azken finean bertako eguneroko hizkuntza euskara izatea. Abelur, duela 17 urte sortu genuen. Hasieratik genaukan garbi euskara izango zela gure lan hizkuntza eta zerbitzuak ere euskaraz eskainiko genituela. Elegunek lagundu dugu hizkuntza plana eta hizkuntza politika martxan jartzen. Gure enpresaren ahultasunak eta indarguneak definitzen laguntzen bueno, lagundu digu eta era berean ba, nola jokatu horiek aldatu edo indartzeko. Elegunek parte hartze du hartzen hasi ginen momentutik diagnostiko bat egin zigun eta ikusi genuen ba ez zala bakarrik euskaraz hitz egitea, baizik eta zenbait lan gazke nula, zenbait arlotan, ba adibidez irudia, dokumentazioan eta zenbait arlotan, ez? Bienle E-titula makinak mundu guztirako. Eta horrek suposatzeu, ba, ez dula bakarrik euskaraz hitz egiten, o gaztelera ez, baizik eta obligatuta gaudela, o behartuta beste zenbait hizkuntzatan hitz egitea baita, ba, inglesez, alemanez, frantsesez. Eta ikusi genuen oso beharrezko zala gure enpresan batiz bat hizkuntza politika bat definitzie. Eta hizkuntza politika hori definitzeko orduan baita, eleguneko teknikariak lagundu izan digu. Artxara kooperatiba bere zorreratik izen da kooperatiba eta proiektu euskaldun da euskaltzale bat, bere estatutotan ere hala dago jasota, baina bai erabaki genula euskerien alorrien pauso berriek emateko eta pixkat bere kudeaketia formalizatzeko elegunera jotzia. Elegunen bitartez hasiera baten ingenun diagnostiko bat, diagnostiko hortan identifikatu genitun genezuken utzuniek, eta bueno, ondoren indeuna da urtero ba, teknikari baten laguntza eta jarraipenari esker euskara plan bat ba, benetan lan euskaraz egin ahal izateko eta zerbitzua euskaraz emateko.